neska azkarra eta zentzuzkoa zen. Musture bizkarra eman da pentsatzen hasi zen. Herriko gizonak bien bitartean armak prestatzen ari ziren. Denak bi izaki beldurgarriei aurre egiteko prest zeuden, baina Larraitzi ez zitzaion batere gustatzen borroka egitea. Ez horixe. Ez zuen sinisten borroka eginez gauza konpontzen ziren. Beraz, ideia ikaragarri ona bururatu zitzaion. Basa jaun eta Basandreari aurrez aurre begira jarri eta talopesta egitea proposatu zien Errekarte auzoan. Orain 5 urtez behin, azaroan, Basa jaun eta Basandrea hartoalez betetako zaku handi batekin etortzen dira, igartzako errotara. Han, ala esetzera. Gure itun amonak, talo borobil egiten dituzte eta nahiko jan eta nahi adina ardo edan ondoren errota zarmakia bestuz agurtzen ditugu Kizkitzako gure lagunak. Eskerrik asko nire etortzeagatik. Eta hauain proposamen bat da, ez zarete jende asko baino, proposamen bat da, hauain kontatu dizuegu ipuinekin, zuek idaztea edo marraztea zer sentitu dezuen edo zer eroiku zezuen. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Hoi importantea.